Egunon, hemen gea berrize, astelen honetan, San Miguel Liga traineru denboraldia aurrera doa, eta asteburu hontako, laburpentsua egingo dizuet. Batetik, Orion Ibaian uste baino estropada hobi batea zan, eta puntu batzuk lortzeko aukera izan zan, eta, bestalde, larumatien bertan ere, Zumaiko bigarren traineruak lan bikaina egin zuen, Donostiko uretan, ARC bigarrengo maila horretan, hirugarrengo postuan sailkatuaz eta zentezima gutxi gatzu batik ez zuten bigarrengo postua lortu. Igandean berriz, kontxan esperantza handiak genituen, eta ni neuk ere batez ere, Zumaiako telmodunak lan txukuna egingo zuela pentsatze genuen guztiok, eta lehendabiziko bi luzetan halaxe izan zen. Dotore abiatu ziren, Portugaleteri eusten, borroka dotorean, baina hirugarren luze gogor eta psikologiko horretan, nola baitere, Zumaiarren berak ez dut esango, baina lehenbiziko bi luze horietan beroiek nahi zuten emaitza hori etortzen ez zela ikusita, nire ustez, ez hor, psikologikoki pixkanaka ondoa jotzen joan ziren hirugarren luze horretan. Brankaz eta Poparean aritu ziren kontxan. Lehendabiziko luzea eta hirugarrengoa Brankaz, bigarrengoa eta laugarrengoa Poparian. Brankaz egin beharreko arranketa, luzea, sakona eta garbia komeni da olatuaren kontragoa zenean, alik eta ur gutxien hartzeko. Poparian berriz, bi arranketa desberdindu daitezke. Bat, olatuaren zuloan, bi olatuen arteko zuloan dijoanian, trinauak, ordun normalian arranketa motza hua ez dut esango, baino makala bai. Arranketa lasai haua, 32, 33, 34 palada izaten dira. Baina traineua, olatu gaine datorrenian, atzetikan bultzak azte zaionian, momentu hortan patroiak 10 serie bat eskatzen du, eta 40 edo 42 paladetaraino jotzen dira, olatu hori egoki hartu ahal izateko. Orduan ikusten da, patroiaren habilidadea, olatuaren norabide egoki aukeratzeko, eta arraunlaien koordinazioa. Patroian habilidadeai dagokionez, azpimarratu nahiko nuke nola ez, Unai Osa, gure patroia, lider dagoela, San Miguel Ligan, patroi onenaren puntuak eta horretan, eta lider jarraitzen du. Hauxe izan da asteburu hontako laburpena, datorren astean, Bilbon eta Getxon ikusiko gara.